Bueno, heldu da gaur egun handixa, ez? Gaur ospatzeko egun izango da, edo? Bai, zorionek egun izango da, azkenien herri honek daukeen erabakitzeko eskubideen aldeko defensan hainbeste eta hainbeste jente kamen biltzia Arrasateren partetik, 2007 personatik gora, umiek sartu barik bilduko gara. Zorionekua Arrasate. Eta gero, bueno, zein gizakati helduko da, eta gero osteko plana zein izango da? Bueno, ba, gure aldetik Bergaran nola dauen kokatuta ekitaldiak eta kontzertua eta dena, ba, guriek bukatzen da. Guk azkenien inbiar duguna, ba, konbidatu jentie Bergara bildu da, txifen. Eta pixar zer? Bixar deskantzue. Bixar deskantzue eta balorazioak egin, baina balorazio oso positibo izango da, hortan ez dut dudarik. Eskerrik asko, Vicente. Vale.